Lege dekretu berri honen bitartez, osasunako bazkide konpromisarioek batzorde kudeatzaile bat izendatu izango dute etziko batzarrean, naiz eta zerrendan estena azaltzen. Bien, designando directamente a todos. Batzarrak bi aukera izango ditu, designando batzordeko designando kide guztiak izendatu, edo presidentea presidente bakarrik ondoren presidenteak izendatuko leituzke batzordeko beste kideak. junta gestora. Azken hori da, osasuna fundazioko zuzendariak Diego Makirriainek jarri duen baldintzetako bat batzordeak idatzeko. Izan ere, Makirriain Nafarroako gobernuarek Podemosekin bildu zen joan den Dekretu berriaren arabera batzordeak hiru hilabeteko epea izango du hauteskundiak deitzeko. Nafarroako gobernuak ez omen dauka batzordeko kide izateko inolako asmorik. In principio está absolutamente batean Nafarroako gobernuak ez dauka batzordeko kide izateko inolako asmorik. Bazkidek, aukeratu behar dituzte, batzordeko kideak. De manera soberana a la Asamblea de Socios. Dekretua bihar sartuko da indarrean, baina ez da beinbetikoa izango Nafarroako Parlamentoa konartu arte. Pestalde Miguel Artxanko presidentioiak aurkezutako biderak bideragarritasun planari dagokionez, Nafarroako gobernuak ez du oraingo ziritzirik emanai.